Nik ere, hiru dimentsioetan ere badaukagu probabilitate dentsitatearekin lotutako korronte dentsitate bat. Bera adierazpena dimentsio bakarrean lotutakoaren antzekoa dugu, baina kasu honetan korronte batenez dugu vektore bat izango dugu. Eta vektore horrek duen hiru dimentsioetan duen adierazpena, nahiko zuzenean intuitiboki, intuizio pixka bat aplikatuz, atera ezakigu zein izan daiteken dimentsio bakarreko adierazpenetik abiatuta. Koefizientea berdina dugu, IH barra zati 2m, eta gero, azken finean, x-iko derivatua agertzen den tokian, gradientea izango dugu. Ze izango dugu, lortu genuen adierazpen bat osagai bakoitzeko, eta vektoriala dala kontutan hartu behar dugu, beraz izango dugu x-iko derivatuarekin jx hori lortzeko, y-rekiko derivatua ji lortzeko, eta z-rekiko derivatua jz-rekin. Beraz, azken fina horrek ematen duena da gradiente bat. Beraz, dugu psi konjukatuaren gradientea, eta minus. Beraz, hori da daukagun zer esanik ez, hau funtzioa osoa izan daiteke, bera dauka bere hementsagoen funtzioa izango du R-rekiko menpekotasuna eta T-rekiko menpekotasuna ere. Eta horrela baita JR baita R eta T-ren menpean izan dezakegu segun eta uin funtzioa T-rekiko menpekotasuna badu. Bueno, eta hau ateratzeko jarraitu dezakegu dimentsio bakarrean jarraitutako bide berdina. Guretzat, hiru dimentsioetan daukagun erreferentzia da fluidoetan gertatzen den jarraipen ekuazioa. Hau da, fluidoetan daukagun dentsitatearen, partikulen dentsitatearen T-rekiko derivatu partziala gehi J-ren divergentzia hori da 0. Hori da fluidoetan daukagun ekuazio. Eta hau da halako gauzaren bat lortu nahi dugu, dimentsio bakar batean egin genuen bezala, baina kasu honetan guk erabiliko dugun N hori ez da izango partikulen dentsitatea, baizik eta dentsitate probabilitatea. Hau da, uin funtzioa, markatu oraindik X jartzeren ohitura daukat, uin funtzioa R eta T-ren menpe izango duguna, bider uin funtzioaren modularen karratu. Beraz, hori nola, beraz, zerekin hasiko gara? Gure helburua izango da, aurrekoan egin genuen bezala, hemen ez dute frogarik egingo, bakarrik lako lerro batzuk aipatuko ditut, baina froga zuzenean zuek egin dezakezue. Hasiera hause da, P-ren, hau da, honen T-rekiko derivatu partziala aztertzea. Eta hoize da, lehenengo uin funtzioaren bide psi konjukatua gehi psi bide. Beraz, urrengo pausua zein da? Hauen ordez, erabili Schrödingeren ekuazioa hause bestera batean jartzeko. Eta kasu honetan, klaro, Schrödinger ekuazioa daukagu, hiru dimentsioetan daukagun Schrödinger ekuazioa daukagu minus h barra karratu zati 2m laplaziarra. Eta hoize da, uin funtzioaren x-ekiko bigarren derivatua gehi uin funtzioaren y-ekiko bigarren derivatua gehi uin funtzioaren z-ekiko bigarren derivatua. Hoize dugu energia zinetikoa. Gehi energia potentziala, kasu honetan zer esanik ez, R-ren funtzioa izango duguna, bider psi. Hori da berdin, IH barra uin funtzioaren T-rekiko derivatu partziala. Beraz, hemen egin behar duguna da, estrategia da, hau askatu. Eta era horretan, badaukagu honen adierazpen bat. Honen konplexu konjukatua baita askatu dezakegu honekin. Eta gero hori pixka bat manipulatu, lortzeko divergentziaren forma duen ekarpen bat agertzen den ikusteko. Dimentsio bakar batean ikusi genuen bezala. Azken finean, egingo duguna, eta gertatzen dana da, antxere bakarrik X-ekin gertatzen zena
errepikatu zaigula, errepikotoko zaigula, bai, irekin ez eta zetarekin, ze hauek x-ekin eta irekin eta zetarekin, mintxe kasu honetan daukan joera, daukan portaera berdina dugulako. Eta izango dugu, jx baten antzeko bat, j irekin eta j zetarekin. Eta horti zuzenean ikusiko du nola hementxe daukagun ekarpen hause lortuko dugula era horretan zuzenean eginda. Beraz, ez dut froga dana egingo, baina zuzenean dimintxo bakarrean egindako frogatik zuzenean oso gauza simplea dugu, baina interesantea egiteko ere lortzen duzuen hementxe jarritako adierazpena.